Egunon guztioi, tamalez, ezinezkoa zait gaur zuekin egotea. Zurrumurruen aurkako sarea aurkezten ari zareten honetan, milaka kilometroetara nago, Bolivian alegia. Hala ere, zuengandik gertu sentitzen naiz. Euskal Herriko Unibertsitateak konpromiso sendoa dauka euskal gizartearekin. Bestela ez litzateke izan behar duena izango. Horregaitik, gure unibertsitateak bere erabateko babesa erakutsi nahi dio zurrumurruen aurkako sareari. UPV-EHUren sede nagusiak irakaskuntza eta ikerkuntza dira. Biak, irakaskuntza eta ikerketa, etorkizuna eraikitzeko oinarrizko lanabesak dira, baina UPV-EHUk baloreak ere ordezkatzen ditu. Eta balore horiek, sarearen sorreran eta bertan parte hartzera garamatzate. Sorterik onena opa dizuet.